Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongitorriak egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora. Abenduak 15 dugu gaurkoa ostirala eta gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Lehendabizikoan Pablo Loron etorriko da, Pablo Zizur Nagusiko Lentzero elkarteko kidea da eta ostiralez igande honetan ospatuko duten neguburua egunaren aurkezpena egingo digu. Hurrengo elkarrizketan Lab, Estelas eta Ela sindikatuetako kideak izango ditugu, izan ere aste honetan pasaden asteartean gizakate bat antolatu zuten Hezkuntza Departamentua eta Nafarroako gobernua inguratuz hezkuntzan ematen diren murrizketak salatzeko. Eta beraiek kontatuko digute nola joan zen eta zer da zehatz-mehatz salatzen dena. Beraz, has gaitezen. Guazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1881 urtean, Estatu Batuetan James Naismith deituriko sinkete irakasleak kirol berri bat asmatu zuen, saskibaloia. Ia mende bat geroago, 1982 urtean, orain dela 35 urte Iruñean, eguzki irratia emititzen hasi zen. Ospatzeko gaur goizeko 10etan irrati bat hasi dute eta 25 ordu iraungo du. Egunero bezala azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, zukeran bezala hau esirak gaurko egunak zizkidu lerroburuak. Egunari begira jarriko gara, botinen berrordainketaren zamaritzeko Nafarroako legea zestatu du auzitegi konstituzionalak. PP auzitera eramandako foru legea zestatuak ditu da beraz. Honen aurrean indarra abertzaleek autogobernuaren aurkako erasoa salatu dute. Eta ekonomia kontuekin jarraituko dugu aurrera, kontsumerako prezioen indizea eureko 1,2 igo da Nafarroan azaroan. Espainiako Estatistika Institutuak zabaldutako datuen arabera. Eta ekonomia kontuekin jarraituz, laboral kutxan egitako ekonomia aurre kontsumen arabera, ekonomia uneko 3,1 haziko da Nafarroan. 2017an 827 langabetu jaso dituzte gobernuaren laguntzak autonomo gisa lanean hasteko. Nafarlan sareak 2 milioi euro bideratu zituen programara eta deialdiko baldintzak betetzen zituzten guztiak sartu dira. Hezkuntza Departamentua abertzale irakasle Nafarrentzako metodologia aktibo prestakuntza ibilbide baten diseinu eta garapenean ari da lanean. Eta kontseiluak biharko deitutako bide eman euskarari berdintasunaren alde manifestazioa eguerdian aterako da Iruñeko autobus geltoki zaharretik. Eta hurrengo abenduaren 30ean, eta iheslarien aldeko mobilizazio horretan deitu du galerak Iruñerrian. Iruñako udalak txartorea zidaztea auzoaren izen bakarra izatea onartu du. Eta albisteekin bukatzeko Euskal Herriko telekomunikazio operadore kooperatibo berria aurkeztu dute Izarkom. Eman diezaiogun begirada bat gaurko egunkarietako azalei eta beti bezala Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian zuzenketa fiskalak senar emazteen arteko erentzietan eta etxe bizitzen jarduketetan. Azpian azaleko argazkian Alejandro Valverde, Nairo Quintana eta Mikel Landa txirrindulariak ageri dira hurrengo lerroburua lagunduta. Movistarreko hirukortza 2018rako. Eskuineko zutabean 3 berri ditugu. Lehendabizikoan Estatu Batuak sarearen neutraltasuna apurtzen du eta enpresei bidea libre uzten die. Bigarrenean Asironek txantrea TX-ekin idaztea bakarrik inposatzen du. Hirugarrenean etorkizuneko Nafarroa izeneko proiektua sortu da abiadura handiko trena eta Nafarroako ubidea defendatzeko. Eta azkenik bekaldean 3. lapurketa saiakera kutxazain automatiko bat lehertuz. Diario de Noticias egunkariarekin jarraituko dugu. Goikaldean lerroburu nagusian Nafarroa biztanlerian gehien hazten den estatuko 5. autonomia erkidegoa immigrazioaren gorakada dela eta. Azpian azaleko argazkian antzoki bat ikus daiteke eta honako lerroburu hau dauka. Artea hezkuntza baliabide integratzaile bezala. Alboko zutabean 4 berri ageri dira.
Nafarroako etorkizuna plataformak erregimen zaharreko nostalgikoak elkartzen ditu. Bigarrenean, bataz besteko errentek ez dute eraikinen berreraikitzen zergak ordainduko. Hurrengoan, laboral kutxaren arabera, Nafarroak 2,8% haziko da 2018an. Eta azkenik Agustinoseko ikastetxe zaharra lurreratuta. Behikaldean horiz nabarmenduta bi berri ditugu, lehendabizikoan 36.750 kilogramo jaso dira dagoeneko kontainerontzi arrozetan, eta azkenik Valverde, Quintana eta Landa nabarmendu egiten dira Untzueko Movistarrean. Gara egunkarian, Goikaldean lerroburu nagusian, aberastasunaren ontzi aldaketak munduko desberdintasun soziala bermatzen du. Alboan ezkerrean Auzitegi Gorenak eta Guardia Zibilak Kataluniako kanpaina markatzen jarraitzen dute. Azpian azaleko argazkian, Rohingya talde bat ikus daiteke baita urrengo lerroburua ere. 6.700 Rohingya errepresiopean hilik Myanmarren hilabetean. Ondoan bukatzeko 3 berri. Lehendabizikoan Euskal Herriko ikasleen gurasoen elkarteko Lurde Zimazen hitzak ditugu. Hezkuntza publikoa sistemaren ardatzan kokatu behar da, Europan egiten den bezalaxe. Bigarrenean, Auzitegi Konstituzionalak paperik gabeko pertsonentzako arreta baliogabetzen du Osakidetzan eta Nafarroako ordainketa partekatuan. Bukatzeko 3. erreportaia bat dago izenburu hau duena. Ulermena doluan elkar bizitzarako bidean. Berria egunkariarekin jarraituz, Goikaldeko argazkian Ozpina ez ditzen izenburua duen argazkia irudia daukagu, beherago bigarrenean Urkullu agertzen da eta Urkulluren 5 urtekoa izenburua eramaten duen berria. Ondoan, ondoko zutabean, hainbat berri ditugu, lehendabizikoan sexu esplotaziotik 55 emakume atera ditu Ertzaintzak 2002tik, beherago gerraren kontrako feminismoak izenburutzat duen berria ageri da, eta beherago Alicia Romero PSC-ko diputagaiaren hitzak ageri dira. Ez ditugu babestuko ez Arrimadas, ez Albiol, ez independentistak. Bukatzeko, beti bezala Euskal Herria irratiko webgunea ikusiko dugu. Goikaldean, autoak Labrit ondoko kalera sartu ahalko dira eta malda jaisteko buelta eman. Horren ondoan, deus ez dago ospatzeko migratzaileen nazioarteko egunean. Beherago, preso eta ieslariak etxetzearen aldeko manifestaziora deitu du kalerak. Beherago eta ondoan, Gabonetako azoka zabalduko dute gaur Gazteluko plazan, 16 etxola izango dira, eta beherago azkenik eskuin hegalak mugitzen segitzen du Esako urtegian. Egin dezagun aurrera magazinarekin gaurko eta asteburu honetako agenda ikusten. Gaur igandera arte, Txantreako auzoan, Txantreako jai txikiak ospatuko dira. Gaur arratsaldeko 4:00 hasiko dira eta doako ekintzak izango dira gehien bat. Gaur ere eta abenduaren 31 arte, Nafarroako Errege Artxibo Nagusian Navarrorum erakusketa eskainiko da. 2000 años de documentos navarros sobre el euskera izenburuarekin doakoa da. Gaur ere arratsaldeko 5:00 Kondestable Jauregian performance feminista radiofonika deituriko tailerra eskainiko da, doakoa. Gaur ere pizka bat gerozeago arratsaldeko 8:00 Gaiarre Antzokian Pitingok kontzertua eskainiko du, sarrera 35 eurokoa da. Gaur ordu berean arratsaldeko 8:00 Katakrak liburu dendan liburu baten aurkezpena emango da, Navarrismo Pop, Ricardo Feliu idazlearena, doakoa. Gaur arratsaldeko 8:30 ere, Francisco Zubiate Parrita plazan, Burlatan Eguberrietako ospakizun bat emango da, Zuhaitzaren argiztapena, doakoa. Eta azkenik igandean goizeko 11:00 Zentral Kafe Antzokian Nafar tortillaren lehendabiziko eguna ospatuko da, doakoa. Egun nagusitzea da, aktibatzea, ezagutzea, nork bere burua zaintzea. Eta berriro maite mintzea. Egun nagusitzea da, Eskubide ez hitz egitea. amets zarrei berriro heltzea. Edo berriak eraikitzea. Adinikoak positiboan. Gobierno de Navarra, Nafarroako gobernua.
Gaur euria eta hotza izango dira protagonistak. Tarteka trumoiak jo eta txingorra ere egin dezake, batez ere arratsalde partean. Elur maila ere behera egingo du eta 900.000 metro inguruan kokatuko da. Larun batean euri kontuekin segituko dugu, zaparrada botako ditu eta ipar partean maizago gainera. Arratsaldean eta gauean euri gutxigo egingo du, ipar isurialdean eta hegoaldean atertzera joko du. Elurkota 900.000 metro inguruan egongo da eta eguerditik aurrera baliteke 700-800 metrotara jaistea. Temperatura beste gradu pare bat jaitsiko da eta azken orduetan baliteke Arabako eta Nafarroko zenbait txokotan izotza botatzea. Igandean eguraldiak egonkortzera egingo du, goizean lainotsu egongo da eta baliteke euri pixka bat egitea batez ere mendebaldean. Elur maila goizaldean 800 metro inguruan egongo da, baina goizean 1000 metro ingurura igoko da. Goizak aurrera eginala, baina bereziki eguerditik aurrera eta ekialdetik mendebaldera garbitzera egingo du eta gauean oro har laino gutxi geratuko da. Haizeak hasieran iparraldetik joko du, baina egunaren bigarren partean aldakor ibiliko da. Temperaturan aldaketarik ez, gauean izotza egin dezake Araban eta Nafarroan. Egunero bezala ikus dezagun zen nolako berriak utzi dizkigun egunak Iruin herrian eta Tibaseko kontzejuarekin hasiko gara. Kirola, hezkuntza eta kultura arloko ekintzak egiteko diru laguntzak. Deialdia kontzejuan antolatu ez diren 2017an egindako ekintzen gastuetarako da. Urte oso baterako diru laguntzak dira eta eskaera egiteko epea abenduaren 15ean gaur bukatzen da. Xehetasun guztiak udalaren webgunean. Atarrabia herriarekin jarraituko dugu. Kontribuzioa eta zerga bateratuak 2017ko bigarren 6 hilabete aldia igorri da. Epea 2017ko abenduaren 20ean amaituko da. Helbideratu gabeko errezibuak ordaintzeko moduak ikusteko bisitatu udaleko webgunea. Bestalde, udalak goinbidapena luzatu du abenduaren 20ean eta 21ean arratsaldeko 5:00 7:00 jubiloteka ezagutzeko jubilatuen egoitzan. Azkenik Iruñean berri hauek ditugu. Egu berrietako feria gaur hasiko da arratsaldeko 6:30. Gazteluko plazan 26 etxola jarri dira, konkretuki 25 produktu artisauak saltzeko eta beste bat ONG batek kudeatuta bidezko merkataritzara zuzenduta. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Donesteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bisita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donesteben. Elektrizista behar da, ikasketa maila, lanbide heziketa edo urte bateko esperientzia, lantokia sarriguren kurrikuluna bidali, partes@sigrek.es helbidera. Inglera irakaslea 2 lanpostu, 2017-2018 ikasturtean enprestako langilei erakusteko, goizez eguerditan edo arratsaldez, lantokia Zizur nagusian, kurrikuluna bidali cv@cfllingua.com helbidera. 2 erizain behar dira, goizez edo arratsaldez lan egiteko. Iruñan interesatu bidali kurrikulunak gestionsanitarios@gmail.com helbidera. Ostalaritzako lanetarako 4 langile behar dira, 1 eta 3 urte bitarteko esperientziarekin. Lantokia Iruñan interesatu bidali kurrikulunak javieralumier@hotmail.com helbidera. Gozogile laguntzailea behar da Atarrabian, ordutegia goizeko 5:00 eguerdiko 12:00. Kurrikuluna bidali baltasarjorgeperez@yahoo.es helbidera.
Geriatriako erizaintzako 3 laguntzaile behar dira ikasketa maila, lanbide heziketa erdi mailakoa edo osasun arloko lanen ziurtagiria. Iruñaldean lan egiteko kurrikuluna bidali, trabaja con nosotros abildua soleraasistencial.es helbidera. Babestu beharreko adingabekin lan egiteko laguntzailea behar da Iruñaldean lanaldi osoan. Astelenetik igandera, arratsaldez eta gauez, urteko soldata gordina 14.303 euro, kurrikuluna bidali, procesoauxiliar@gmail.com helbidera. Babestu beharreko adingabekin lan egiteko hezitzaile teknikaria behar da Iruñaldean oporraldia betetzeko urteko soldata gordina 19.772 euro, kurrikuluna bidali, selección educadores sociales @gmail.com helbidera. Jangelako zerbitzaria behar da zizur txikian ordutegia 12tik 5 arte eta astean 2 egunez arratsaldeko 8tik itxi arte. Kurrikuluna bidali asador@bidea2.com helbidera. Gas instalatzailea behar da Berriobeitin lanaldi osorako, kurrikuluna bidali juanelizalde@petronavarra.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera.